Eta hoi guztia esaten nahi zeana gaur egun eza, aldao, nadibidez, interneten danetikan galdetzen duela gaztetxo beti dazka behaien smartphoneak eta galderak ititu eta eozen gauza topatzitu gortikan eta ez dakit hor badago, ez da, guain ETV nindue dokumentala bueno zeak eta eundoko liskarra daude sexuan inguruan, ez da, gaztetxoekin. Bai, egia da ez, igual gaur egun ez, mugikorrera jotzen dutela edo dugula orokorrean, helduok ere bai ez, galderak eta erantzunak bilatu nahian, baina nik uste sexualitatean ez eta sexologiak ere proposatzen duena da, elkarri kontatzea. Gure seme-alabekin ez badugu sexua hitz egiten, gure ikasleekin, gure gurasoekin, edo gure zerdakit gu, baino zarragoak diren pertsonekin, ez? Trasbase hori, ez? Belaunaldiko informazio hori ere oso importantea da, ze azkenean gure gorputzean gertatzen dira gauza guzti hauek, ez da? Eta orduan, ze usten dezu, bai on berdala eta gabaina behitzen berdala, bestela beste informazio traketxasko harrapatzen dira hortikan, ez da? Bai, beraz, hitz egin behar da. Sexuaz hitz egin behar da, bai. Eta orduan, eskoletan ematen da sexu hezkuntza eskasa da? Nire ustez bai, gaur egun Euskal Herrian oraindik ez dago, ez da programa bakar bat ere, lehen hezkuntzatik hasita edo aurre hezkuntzatik hasita, batxilergora arte, sexu hezkuntzako saioak eskaintzen dituen programarik ez dago, ez? Hau da, ez dago ez da egitasmo bakar bat ere, nolabait ere ziklo guztietan sexu hezkuntza lantzen duen egitasmo edo programa edo dena delakoa, ez? Tarteka, hola, tantaka bai, DBH-en saio batzuk eskeniko ditugu, edo LH-en, edo ez, hau da, lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan, ez? Baina hola, programan ere ustez osorik ez dago. Eta jarri beharko zan, ez da, pentsatzen duzu, bai. Guk sukaldarik pentsatzen duen bezala, gastronomian arloan jarri beharko zala, zu sexologa bezala, bere bai, pentsatzen duzu, bigai oso garrantzitsu diala, ez da? Dui gabe. Eta egia da, gero eta udaletxe gehiago, gero eta gizarte zerbitzu gehiago, gero eta eskola ikastetxez, gehiago nolabait ere apostu hau egiten dute ez, baina orokorrean esango nuke lan handia dugula. Lehen nabiziko urratzak hasi dira, baina lan gehiagoin bihar dela, alegia, ez da? Bai. Bueno,